Carmelo, zu hasi zara ja? Bai. Bai. Vale. Itxoin. Ander, prest bai? Vale. Kanpaia jotzen da ginean. Ongi etorri danoi, hasiko gara osoko bilkura. Lehengo puntutik, 2023ko abenduaren 24ko bilkura dagozkion akta laburpena irakurri eta onartzea. Ados, eserrez badau, urrengo puntua, biztanleriaren kopuru ofizialaren berri ematea. Urrengo puntua, 2023ko aurrekontuaren laugarren hiruhileko kreditu aldaketanen berri ematea. Laugarrena, 2023ko aurrekontuaren laugarren hiruhileko exekuzioaren berri ematea. Bosgarren puntua, 2023ko laugarren hiruhileko ordaintzeko batazbesteko epearen berri ematea. Seigarrena, 2024-2027 urte arteko dirulaguntzaren plan estrategikoaren onarpena. Dirulaguntzen 38/2003 lege orokorrak 8 bat artikuluan ezartzen du, dirulaguntzak ematea proposatzen duten herri administrazioetako organoek aldez aurretik aplikatzean lortu nahi dituzten helburuak eta ondoriak horiek lortzeko behar izango duten epea, aurreikusitako kostuak eta horien finantzabideak zehaztu beharko dituztela dirulaguntzen plan estrategiko baten. Aipatu artikulua oinarrizkoa da. Aurkeztu den plan estrategikoan Arrasateko udalak ematen dituen dirulaguntza programa eta lerro guztiak jasotzen dira. Horiek horrela, Ogasun Batzordeak honako hau proposatzen du. Lehenengoa, onartza 2024-2027 epealdirako Arrasateko udalaren dirulaguntzen plan estrategikoa. Hitzartzeak. Aho batez onartzen da. 7. puntua, lehendik dauden bizitegi eraikinen kanpoko volumetria aldatzeko prozedura eta irisgarritasuna, efizientzia energetikoa eta bizigarritasuna hobetzeko udal ordenantzaren aldaketa, jasotako alegazioei erantzutea eta behin betiko onartzea. Udaleko osoko bilkurak 2023ko azaroaren 7an egindako bilkuran hasiera baten onartu zuen lehendik dauden bizitegi eraikinen kanpoko volumetrian jarraitu beharreko prozedurari buruz eta irisgarritasuna, efizientzia energetikoa eta bizigarritasuna hobetzeko udal ordenantzaren lehenengo aldaketa puntuala. Jendaurreko izapidearen ondorioz alegazio bakarrak jaso da. Udalaren zerbitzu teknikoek alegazioari eman beharreko erantzuna prestatu dute. Izapideak beteta behin betiko onartzeko ordenantzaren testua osatua geratu da. Horiek horrela hirigintza transizio ekologiko eta mugikortasun batzordeak honako proposatzen du. Bat, lehendik dauden bizitegi eraikinen kanpoko volumetrian jarraitu beharreko prozedurari buruz eta irisgarritasuna, efizientzia energetikoa eta bizigarritasuna hobetzeko udal ordenantzaren lehengo aldaketa puntuala onartzeko prozeduran jarraitu jendaurreko izapidean jaso den alegazioari erantzuna ematea. Bi, behin betiko onartzea udal ordenantza arautzailea. 3. Akordioa eta aldaketa horren testu osoa Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea indarrean sartzeko. Zartzerik? Ander Garai? Bai, bozkatzeko eskatzen dugu. Bozkatzera pasatzen gara. Barkatu. Bozkatzera pasauko gara. Puntuaren alde? Puntuaren aurka? Abstentzioak?
13 baiezko eta 6 abstentzio. Onartua gelditzen da. 8. puntua, 2024ko araudi plana onartzeko proposamena. Herri administrazioek urtero araugintza plan bat argitaratuko dute. Bertan, hurrengo urtean onesteko aurkeztuko diren ordenantza edo erreglamendu ekimenak jasoko dira. Urteko araugintza plana onartu ondoren, udalaren gardentasunaren atarian argitaratuko da. Horiek horrela, pertsonen batzordeak honako proposatzen du. 1. 2024ko araudi plana onartzea. 2. Aipatutako plana udal web orrian erakusgai jartzea. Txartzerik? Onartua gelditzen da. 9. Arrasateko udalaren 2024-2027 bizikidetza eta aniztasun 2. planaren onarpena. Arrasateko udalak urteak daramatza bere jardueran aniztasun kulturalean eta kulturaren arteko bizikidetza irizpideak ezartzen. 2023 bitartean garatu da lehenengo bizikidetza eta aniztasun plana, eta 2023ko abenduaren 31an horren indarraldia amaitu zen. 2. bizikidetza eta aniztasun plana idatzi da, eta bere indarraldia 3 urtekoa izango da, 2024ko otsailaren 1-tik 2027ko urtarrilaren 31ara bitartean. Horiek horrela, ongizate batzordeak honako proposatzen du. Arrasateko udalaren 2. bizikidetza eta aniztasun plana 2024. Carmelo? Bai, Carmelo, pertsona batek esaten dago ez dauela entzuten. Baliteke ze osasuak aktibauta zeukitzia? Bale, bai. Aldatu dezala kaso, bai, aurrikurla, bai. Markatu, Bai, jarritukot, bai. Horiek horrela, ongizate batzordeak honako proposatzen du. Arrasateko udalaren 2. bizikidetza eta aniztasun plana 2024-2027 onartzea. Hitzartzerik? Jason Giraldo. Aurkezpen txiki bat bakargitea gure dut, bizikidetza plan herriratzeko, ezta. Bizikidetza eta aniztasunerako 2. plana, bereziki lehenengo planaren 3 urtetako bilakaeran eraikitako eta ikasitako guztitik abiatu da. Lehenengo planak, aniztasun kulturalean eta kulturarteko bizikidetzan oinarritzen baldin bazen ere, azken urte hauetan elkarte eta eragile desberdinekin lanean aritu izanak eta 2023an egindako hausnarketa prozesu baten baitan identifikatu eta jasotako lehentasun eta hutsunei erantzuteko beharrak aniztasuna modu zabalago batean ulertzera eraman gaitu. Batetik, aniztasun hitza betiko fokotik ateratzeko beharra eta bestetik kolektiboek beren eskubideak aitortzea eta beren berezitasuna berrestea eskatzen dutelako. Eta hainbat dimentsio hori dagokionez. Etnia, kultura, hizkuntza, erlijioa, ideologia, desgaitasuna, generoa eta abar. Horrela, bizikidetza eta aniztasunerako 2024-2027ko 2. planak aniztasun mota desberdinak barne bildu nahi ditu. Giza eskubideak oinarri izan da eta oinarrizko 3 printzipio hauek kontuan izanik. Tratu berdintasuna eta diskriminazio eza, desberdintasun eskubidea eta errespetua eta interakzio positiboa. Etorkizunean gizarte justuago bat, kohesionatuago bat eta aukera berdintasunean oinarrituko bat irudikatzeko. 2. plan hau abia puntua besterik ez da izango, herriko kolektibo ezberdinek eskaera bat luzatu digute eta erantzun beharrean gaude ezinbestez. Denon artean, gure jomuga zaintzen duen herri bat eraikitzea eta garatzea izango da. Plan honek 16 lan ildo eta 24 ekintza zehatz sostengatzen ditu. Esanguratsuena hainbaten artean,
arrasate inklusiboagoa bilakatzeko udal sail guztien ekarpenak jasotzea eta horiek abiaraztea aipatuko nuke. Honek, askoz lan handiago bat eskatuko digu, udaletik eta udalean, lan egiteko beste modu bat, sail desberdinen arteko elkarlana, elkarulertzia eta koordinazioa ezinbestekoa izango da. Honen adibide pare bat jartzekotan errolda sozialaren garapenerako ezinbestekoak izango diren elkarlanak esaterako, gizarte langilea, karrera zerbitzuko langilea, ongizate teknikaria, aniztasun teknikaria, idazkaria, jakinarazlea, edota aterpetxe ereduaren lanketarako arrasateko udal sail desberdinak, hirigintza, OZM, ongizate eta mankomunitatearen arteko elkarlana. Amaitzeko, eskerrak eman nahi dizkiegu plan honi ekarpenak egiteko denbora hartu duten aniztasun mahaiko kidei eta alderdiei. Esatea ere, plan hau lantzen hasi ginenean, plan ireki bat moduan planteatzea zela asmoa. Hau da, etengabeko jarraipena eta ebaluazioaren bidez, behar besteko hobekuntzak, moldaketak eta zuzenketak jasotzeko irekia egongo den plan bat izango dela. Eskerrik asko. Ez ditzartzerik? Ander Garai? Bai, atzalde hon, danoi. Maikideok, plenora bertaratu zaretenok, atzalde hon. Guk puntu hontan alde bozkatuko dugu. Partekatzen dugulako beharrezkoa dela plana, eta alde horretatik lanketa indogu, maitan eberak eraman dau EAJaren lidergua lanketa hortan, da proposamenak bebain ditugu, eta barneratuta bebadaz, ez gustau kolitzaigu denboraz, eta hori kritika hori bai nahi dugu plazaratzia, denbora gehiago eskatu gauen, eta denbora gehiago eskatu gauen, plana uste gaurako garantzitsua zara, eta nahi gauelako beharrezko denbora guztia hartzia lantzeko. Ez da posible izen denbora gehiago, esan besta luzatzia kontua, badakigu gaurko plenora ekarren nahi izan, guk eskatzen gauen astebete gehiago eta uste gauen astebete gehiagokin guk lanitzeko aukera gehiago zaukugula eta aukera ematen zauela ona bebai ekartzia, ez da horrela izen, espero dugun urrengoko lanketetan, aukera eukitzia denbora gehiago itzeko, baina esan duten moduan aurre ikusita eta ikusita beharrezkoa dela plan hau, baiezko bozka emango dutzago. Eskerrik asko. Beste hitzartzerik? Kepa Urteaga? Zalde ondanoi, denbora aitatzen dozu, beharrezkoa da, plana, zuek esan dozun moduan, baina denborari erreparatuz eta zure eskakizunari pizkatxo bate kasu eginez, plan hau martxan jarriko zala, abenduaren bukaeran ja jakin zitzaizuen, lantzen genbiltzala bazen egiten orduen, eta urtarriaren 9 ongizateko batzordean jasotzen da aktan bertan, aurreko hilabetean hitzez esan zitzaizuena, aurrengo astean bidaliko zitzaizuela plana. 3 egun beranduago bidaltzen zaizue, zirriborroa. Eta ez baldin mana oso oker, Jasonek 18 aurkeztea eskatzen zizuen zuen ekarpen guztiak. 16ean Maitanek idazten du imeiez esan ez dokumentua ezin duela zabaldu. 2 egun falta zienean. Bidaltzen zaio momentuan, berak eskatzen du, bidaltzen dio Jasonek dokumentua, eta berak konfirmatu iten dau, jasotzen duela. Eta 18ean, azkenengo egunean bertan, Jasonek gogorarazten dutzie mahaiko kidei, azken eguna dela eta ekarpenik dagoen planarako. Orduan, azkenengo momentura arte, inorrek ez dau SBS esan. 5 minutu beranduago, Maitanek berak Jasoneri gaiaren garrantziaz jabetuta denbora gehiago eskatzen dut. Gaiaren garrantzia, noiz enteratzen gare garrantzitsua dela gaia. Esaten zaizuenean ekarpenak iteko,
emaila ailegatzen danean, 5 egun beranduago esaten zaizuenean, esaten dezutenean ez da izin dozuela zabaldu, azkenengo egunean Jasonek gogorarazten dotzuenien aber dauko zuen ekarpenik, ez dakit nik bastante denbora egon dela, uste dugu. 18an bertan, Aritzek, pertsonalki Jasonen gana doa, eta esaten dio plana gustatzen zaiela, eta ez dutela aportaziorik egingo. Ez baldin banago oker, horrela izan zen. Eta 19an EAJak 2 aportazio egiten ditu, eta bat txertatu egiten da, eta bestea ja bertan bazegoen, planan barruan bazegoen. Orduan batzorde, ekarpen hori, planean bertan txertatzen da. Eta azkenian batzordea 23an egiten da, eta bertan onartzen da, bai EAJ eta bai PSE-ren abstentzioekin. Onartzen da zuen abstentzioekin, ez baldin banago oker. Ez dakit nik igual aklaro egin barra daukon nire buruak, esaten duzu ez daukozula lanketa minimo bat egiteko aukerarik, denborarik, beste batzuk ez dute lanketa egiten, eta azkenian kontrastatzeko denborarik ez dagoela, 5 asteko epea auki duzu lanketa itxeko eta denbora gutxi da, beste astebete gehiago erlojuaren kontra egoteko, ez dakit, zuk esaten duzu denbora gehiago behar duzu, zenbat denbora gehiago. Azkenengo egunean aportazioak egiteko eskatu inzitzaizunean berriro ere aportaziorik etzekatenean. Eta aportazioa Maitanek hurrengo egunean erarazi zauen eta txertatu egin zen. Eta Jasonek esan dauen moduan, plan zabal bat da eta modifikatzen jungo da behar dan enean. Baina moduak edo denborak ez zaizkizuela gustatu, denborak egon dianean eta kronologikoki esan dut pizkatxo bat nola juntzien batzordeko partaideen hartu emanak. Osatia denborarik ez dauela, zure iritzia izango da gure iritziz, denbora egon da, eta azkenengo momentura arte ez da gaia landu. Orduan, zuen protesta nik ez dut ulertzen. Eskertzen da aldeko bozka ematia planari beharrezkoa dalako, eta danon hobe beharrezein beharreko gauza badalako, eta erramintza zabal badalako, eta ekarpen gehiago hartuko dira behar denean bebai. Orduan, eskertu itzen da bozka. Beste hitzartzerik? Eba, hauin. Nire aldetik kolektiboen eta elkarteen lana balorean jarri nahi dut, baita tekniko eta Jasonek batzorde buruari ere plan hau aurrera ateratzeko egin du zuen lanagatik. Jasonek azaldu duen bezala oso beharrezkoa da plan hau gure herriarentzat, eta alde honetatik espero dugu alderdi guztien babesa lortzea. Alde batetik oso beharrezkoa delako, eta bestetik oposizioak egin dituen proposamenak txertatuta dauzelako. Mila esker. Besterik? Orduen bozkatzera pasatuko gara. Planaren alde? Aho batez onartzen da. 10. puntua, alkatearen ebazpenen berri ematea. Hurrengoa, 11. Murrizketarik gabeko, biztanleriaren arreta zerbitzuaren aldeko mozioa EAJ-PNV eta PSE udal taldeek aurkeztutakoa. 2007 urteko uztailean ireki zituen ateak lehen aldiz Arrasateko biztanleriaren arreta zerbitzuak. Azken 10 urteetan Arrasatearrentzat udalarekiko komunikazioan leihateia garrantzitsua izan da, eta udalarekin harremantzeko ezinbesteko tresna. Herritarrek erroldako tramiteak egiteko, baku txartela lortzeko, kexa eta eradokizunak sartzeko, udaletxeko sail desberdinetara sarrerak eta eskaerak egiteko, beste administrazio batzuetan sarrerak egiteko erabiltzen da baz, eta era berean udaletxeko zentralita ere bada. Arrasatentzako ezinbesteko zerbitzu honek murrizketa handi bat izan zuen 2024 urte hasieran. Arrasate udal gobernuak alde bakarreko erabaki baten ondorioz, urtean 524 ordu gutxiagoko zerbitzua izango dugu herritarrok. Eta 527 atzaldetan, irekita egotetik 55 atzalde irekita egotera pasako da. Herritarrentzako beharrezko zerbitzu batek murrizketa izan du.
eta ulertzen dugu bas bezalako zerbitzu batek modernizazioa eta simplifikazioa behar dituela, baina inoiz ez murrizketaren bidetik. Goian aipatutakoagatik Arsteko udal gobernuari ondorengoa eskatzen diogu. Bat, baseko ordutegiak izandako murrizketa bertan bera utzi dezala eta 2023an zuen ordutegi berdinera itzuli dadila. Bi, martxan jar dezala prozesu parte-hartzaile bat non bermatu dadin Arstearren parte hartzea etorkizuneko basa definitzeko. Hiru, sortu dezala udal barruan mahai bat, alderdi guztien eta teknikarien parte-hartzearekin, eta herritarren prozesu parte-hartzailean edukiak bertan aintzat hartuz, basen modernizazio prozesua definitu eta aurrera eramateko. Txartzeak. Ander, Garai. Bai, atzalde hon berriz. Kartzen duguna mozio hau, uste dugulako beharrezkoa dela mahai gaineratzea eta, aber lortzen gauen. Lehen ordutegira itzultzia eta, modernizaziorako plan bat aurrera ateratzea, 3 eskaerarekin, ez naz, hortik gehiago luzatuko, baina, esaten gauen moduan, ez, 2024ko urtarrietik ona murrizketa bat eukidau, rekorte bat eukidau Arrasateko biztanleen arreta zerbitzuak, 22,5ko ordutegi murrizketa bat, ordutegi berriarekin, urtean 524 ordu gutxiago egongo da irekita biztanleen arreta zerbitzua, eta gero gainera nik uste dut grabiagoa dana 227 arratsaldetan irekita egotetik, 45 irekita egotera bakarrik jaitsiko da, orduan, uste dugu murrizketa haundixa dala, ez dala beharrezkoa, ados gaz, bazen modernizazioarekin, ados gaz, nik uste dut beharra dauela, ez ondala 17 urte irekitzan bizaren arreta zerbitzua, eta ordudanik zerbitzu ezberdinak gehitu diez bertara, digitalizazio bat egonda, bai daz beste hito batzuk sortu diezenak, eta horrek bai ekarri behar dauela derrigor hobekuntza bat, eta horrela aurre ikusita zaukogun gu baitza, baina inoiz ez murrizketaren bidetik. Eta guk uste dugu hasi dela murrizketaren bidetik. Orduan, horregaitzik 3 eskaera diez, azkenean alde batetik lehen ordutegira itzultzia, 2023an zaukon ordutegira itzultzia bat. Bigarren eskaera da prozesu parte-hartzaile bat jartzia herritarrekin, herritarrek, arrasatearrek aukeratzeko ze bat nahi dauien, eta 3. bertatik eratorretako emaitzak eta bertatik eratorretakoa martxan jartzeko, mahai bat sortzia gobernuaren, oposizioaren eta teknikarian parte hartzearekin eta baza modernizatzeko. Uste dugu zentzuduna diela eskatutako 3 eskaerak, eta horregatik espero dugu guk baitza, hau batez onartzia, mozino. Eskerrik asko. Besterik. Garasi, Etxeberria. Basari buruzko azalpenak nik emango ditut, aurrekoan prensan iritoko jaten urtetia, eta igualen azondo azaldu prensan emandako azalpenetan, ordan, pixkate, ikusita mozin honen aurretik prensan bertan izandako erantzun eta komentarixo eta datu dantza ikusita. Ordan, nire asmoa da azaltzea zerrein dugun oin arte, eta zer goia zen hemendik aurrera eitxera basari lotutako lanketa hontan. Pixkat aurrekariekin hasiko naz. Udaletxera etorri ginean, hainbat sailetatik txostena jaso bituen egoerari buruzko, udaleko egoerari buruzko txostenak, eta bat baseko egoerari buruzko txostena izen zen. Eta bertan zerbitzu buruak hainbat behar azaltzen zituen. Behar horreik partekatzen ditugu guztiz, uste dugu beharrezkoa diela, eta ulertzen dut, zuei behar horreik helarazi jatzuela aurreko legislaturan, zien ez berrixak, eta baiguen zen egotzi bat hartara bideratuta. Ordan, txosten hortan ikusitzakoak bat egin da, eta jakina basek eguneraketa eta berrikusketa beharra baukela, lanketa bat egiten hasi ginen udal mailan hainbat arlotan zen dugun. Alde batetik batu bituen datu kuantitatiboak eta beste alde batetik funtzionatzeko moduei buruzko azterketa bat abiatu gauen. Ginen baseko langile eta arduradunekin urrian. Abenduan langileekin, urtarrilan barriro arduradunekin.
Eta tartian, uztailan, urrian eta azaroan, beste langile batzukien, bazei soporte eman behar dutzien beste langile batzukien batu gara. Orduan, bueno, bilera horreitatik ondorioztatu eta datuak batu ditugu pixkat egoera horren biderak eta bultzatzeko. Eskartu gura gauke baseko arduradunan disposizioa, porque, bueno, zirkustantzia ez dago, eta beti prestutasuna adierazi dago bileratara etortzeko, eta handik makoitzari beria eta eskarrak egun. Bueno, pixkat kontestua jarrita, lanketan oinarria azaldu gauen nik uste, baina ez garri gelditu zen, ordan, 3 ardatz markatzen die bazen berrikuntzarako. Bat funtzionamentuari lotutakoa, bestia espazioari, bulegoari berari lotutakoa, eta azkenik, baina importantia oso, zapiden gidari buruari lotutakoa, edo udaleko tramiteak jasoko dituen manualari lotutakoa. Aurretik detektautako gauzak die, ez da berria, baina bai uste dugu ebatu behar jakola gai honi. Funtzionamentuari dago kixonez. Hemen ordutegi aldaketa, sekulako murrizketak eta barra aipatzen die, eta guk ez dugu laulartzen ez. 2023ko partaratze datuak edo zerbitzu emate datuak astartuta, datu horrek euki dituzu ezuek egun zaila eta 2023 gobernuan, atxaldetako ordutegira 116ko eskaera, tramite eskaera dau. Atxalde bakoitzeko 104. Oingoz, ordutegi aldaketa bideratuta dauzkagu urtarrileko datuak. Urtarrilean jente dexente etorri da bazera, hor bakizue IRPF-en itzulketei lotuta eta normalean baino izan 1000 persona gehiago etorri die bazera urtarrila izateko, eta atxaldeko ordutegia gehitu da, ostegunak zabaldi jarraitzen dau, 106 batera. Bestela, berrantolatu dan hontan, jentiak bere ordutegia egokitu dau, eta badauzka aukerak bai atxaldetan da bai larun batetan etortzeko. Baina horri batuta, bai komentatzia, gauza honek, bakizuen moruan, bilakaera bat eukitzen da biela, hilabeteko epia daukagu, eta ikusi beharko da nola evoluzionatzen dauen bazan erabilerak. Tartian, gero komentauko duten espazioan bermoldaketanari eta aurrei lotutako kontu bategatik eta ikusiko duzu ezargatik pixkat. Ez da baliabide gutxitze bat egon. Bazeko langileak bertan jarraitzen daue, ordutegi konzentrau baten zerbitzuan nolabait, gehien erabiltzen den ordutegi hortan reforzatu da. Hortaz aparte, udaletik beste personal baliabide batzuk bideratuko die bazera. Bai, oina saldokot funtzionatzeko moduen kontura zer gertatu izan dan bazen, baina beste pertsona bat bertaratuko da, eta gainera funtzionatzeko modu horri lotutako behar berria kubritzeko errefortzu bat jarriko da. Denbora tarte baterako, baina ikusten da bazeko arduradunari soporte bat emateko aldaketa hontan, laguntza bat aurreikusi dugu. Zergatik bazen aldaketa, modernizazioa eta aipatzen da, baina 2015an aldatu zen prozedura administratiboan legia. Eta erregistro elektroniko izatera pasatu zian. Eta herritarrei zerbitzu emateko moduak aldarazi zituen. Ze erregistro elektroniko dan hortan, zu papelean joan da, daro jesunean danadalako eskaera papelean orkestu behar duzuna, elektroniko bihurtu behar da. Ordan, herritarrari laguntza zerbitzu bat izatera pasatzen da, hartatze zerbitzu bat, legiak alaxe jasotzen dau, egokitu legera gai hau. Ordan, zu soiaz bazera, egiten duzu eskaera bat, hartzen dutzu dokumentazioa, baina tramitea bera udaletxean bukatzen da. Erregistro zenbakiakin udaletxean bertan bukatzen da. Eta horrek sortu dau udalontan kalte bat, zepaitegietara eraman zan gai hau, eta udala galdu nauen, klaro. Eta indemnizazio bat pagau izan behar jakon herritar bati. Ordan, ikusten dugu urgentzia zebatu beharreko gai badala. Bada ez beste gai asko, betu behar dienak, horrek oso konstiente die bazean zerbitzu buruak jasotako txostanean jasotzen die, interoperabilidadeari lotutakoak, edo aurkezten dien dokumentazioa identifikatu beharra da, edo telefonozko atentzioa hobetu beharra. Horrek identifikatuta da zazpaldi. Ordan, zentzu hortan, guk plantatzen duguna da zerbitzuaren errefortzu bat.
langileen ikuspegi batetik, eta zerbitzua legera egokitzea batez be. Hiru zutabe aipatu ditut, bigarrena espazioari lotutakoa da, zerbitzu buruan txostenean be jasotzen zen, eta oso nabarmena da, beste batzuk beharrizauak dienak, edo azkenengotan martxan jarri dien baz horreik, parian dauzkate langile eta herritarra. Bada ideia, zu zerbitzu ematen zoia zen hortan, hartatzen zoia zen hortan, udal langileak herritarrari laguntza eman behar dutzo. Ordan, maila berdinean eseritzen die, intimidade bat gordetzen da, ezaz lehengo bankuetan moruan, edo bazen daukagun bezala, barra batera gerturatuta eta barran aten dituzen dituzte, eta inguruko guztiak jarraitzen da bie pixkate zure konversazioa ez. Hori be planteatuta guen txostenean, eta hori martxan jartzera hoiaz. Eta asmoetako bat bada, eta ulertzen dut hori be aurre ikusita edo eguela, lehen handerrek aipatu dau beharrak partekatzen dituztela, eta uste dut hau be partek hartuko dela, zerbitzu hauek emateko leku askotan edo leku gehienetan makinak jartzen da biz. Makila horrek bakizuen bezala identifikazio mailan arabera momentuan bideratzen duzu tramite asko. Bazen tramitei lotuta eskatzen den tramiteetako edo agiriei gehiena izaten die erroldari lotutakoak. Eta identifikazio maila konkretu batekin makinak berak ematen dutzu volantea. Makina hori 24 ordutan aurre ikusten da egotia herritarren eskuragarri. Ze badauka espazio bat jolan inguru hortan zabalik egon leiken 24 ordu. Orduan hor zerbitzua behintzat gehienetarik erabiltzen dien tramitetarako zabalik egongo litzake. Eta azkenik izapideen gidaliburuan konta. Izapideen gidaliburu horrek jasotzen ditu udaletxeko tramite guztien definizio eta datu mordoska bat. Ez da bazerako bakarrik, udal barrurako bada eta oinarri xamuten dutzie udal prozedurei. Udal hontan badaz tramite batzuk definiruta, baina eguneratu barik daz, berdefinizio bat behar dabi eta simplifikazio bat. Legia behortara doia, azkenean beharrezko ez dien tramiteak ez egitea udalean, herritarrei epiak mozteko eta errazteko. Eta gidaliburu moruan osatu beharko litzake, validatu eta onartu beharko litzake. Hau bideratu alizateko urrian batu ginen udal langile batzukin, pixkat talde motor bat osatzeko, honi lotuta eta maigainan jarri zen, kanpo laguntza bat beharko zala. Ze udal baliabideekin, ez litzake nahikoa izango orduan, talde motor bat martxan jarrita eta kanpo laguntza batekin, martxan jarriko litzake izapideen gidaliburu hori, udal tramite guztiak jasoko litzuzkena. Lizitazioa prestatzeko eskatuta dabia. Eta, helburuak bidi, esan moruan bat herritarrei laguntzia enbeharreko dana dalako hortan, edo udaleatik beharko litzuzken datu guzti horrek eskura eukitzeko, eta bestatik udalangileentzako enbeharreko prozedura garbi dau, eta aldean aztertzen ibili barik, eukiko litzuzke espedienteak eguneratuta. Zeran lege planean, aurtengo lege plan hortan, ikusi duzu administrazio elektronikoari lotutako araudia planteatzen dela, tartean gauza honek garbi jasoko dituenak ez. Ordan, informazio guzti hori, udal langile guztien esku, eta paseko langile guztien esku egongo zen. Uste dugu importantea dela prozedurak eguneratuta egotea. Bukatzeko, eta sentitzen dut rolloa, baina sensazioa bazan igual ez ginela ondo azaldu, pixkate esplaiatzea tokatu jat. Gaur egun bermoldaketa bihar hau ez da kapritxo bat, edo nik uste danok daukagula buruan behar hori badauela. Legezko bete behar bat bada. Horregatik hasi gara honi heldu eta hon martxan jartzen. Bai bukatu gura neuke, eskartu ze orokorrean herritarrak eukidabien jarrera, uste dugulako egoera zein dan ulertu dabiela eta datozen onurak ulertu dituela egon diekexak, 15, eta pleno ondoren, jake mozio honek arri dan, erantzungo jati. Eta,
pixkat honek azalpenak, mozeinan aurka bozkatuko dugu EH Bildutik, eta azalpen gehiago behar badie, inongo arazorik ez emateko, nahi dauenean, beti bezala. Bai, Aritz Murua. Bai, atxaldeon guztioi. Este grupo municipal critica cómo se ha desarrollado la modificación del horario del BAZ. Para nosotros significa falta de democracia porque no se ha debatido. Habéis hablado vosotros solos con vuestros ombligos. Pero ¿dónde está el debate con la oposición? ¿Dónde está el debate con los concejales? Cuando estabais en la oposición, vosotros reclamabais procesos participativos para todo. Y este punto ni siquiera ha pasado por comisión. O sea, ni siquiera eso. ¿Y ahora qué pasa con los procesos participativos actuales? ¿El horario del BAZ no requiere un proceso participativo? ¿No merece la pena consultarlo con los vecinos? Nosotros desde el grupo pedimos un proceso participativo sobre el servicio que el BAZ ofrece a la ciudadanía. Vale, eskerrik asko Aritz. Eba Boin. Bueno, Garazik eman ditu datu guztiak, aipatu legea eta bat zerbitzuaren egoera eta zerbitzu honen txosten teknikoa. Nire alderdiak aurka bozkatuko du mozio honi. Besterik ez. Ander Garai. Bai, bueno, datuak eman dozu, bukaeratik hasiko naz igual, esan dagoena ez, bi arrazoi eman dozu aurka bozkatzeko, legea eta txosten teknikoa, konstiente gara. Legean ez dugu jartzen ordutegia murriztu bidana, txosten teknikoan ez dugu jartzen ordutegia murriztu bidana. Eta gu eskatzen gabizena da, ez modernizazioaren aurka, ez Garazik espliko dauen gauza askoren aurka, gu gabizena esaten da, ordutegi murrizketa bat egon dela, eta horrek zerbitzuaren murrizketa bat ekarri dauela. Eta legeak ez dago esaten, eta txostenak ez dago esaten. Boskatu biozu aurka, txostenak eta legeak esaten ez dauen gauza batena. Ja, bueno. Ero esplikau dozu, Garazik esplikau duzku, ez dala ondo azaldu orain arte, udaletxian ez. Ez da esarela ondo azaldu, ez zara azaldu. Udaletxian. Udaletxian gai hau ez da itzegin, udaletxian gai hau ez da itzegin, kepa ez da itzegin, udaletxian gai hau eraman zan batzorde batera, galdetu zan kalendari zuen gainean, langileen kalendari zuen gainean. Por cierto, 2024ko otsailaren 6 eta ez taz kalendarizuak onartuta langile horienak. Eta galdetu zan horrena, esan zan oraindik negoziaketan zauela eta ezala komentauko, urrengo batzordera eramango zala, zure aktan agertzen da, zure hitzak diez jartzen dauela exactamente. Ekarriko da, ez bada puntu bezala galderreguetan berri emango da, egonda bigarren horren ostian egonda beste komisio bat, eta ez da eraman. Erasandan bakarra da, pentsatzen, zabizela, ordutegi aldaketa baten, ez da landu. Ez da landu, eta eman duzuen informazioa gaur, bai prentsan agertu zan, baina ez da batzordean landu. Hori, argi geratzeko ez da batzordean azaldu. Datuen gainean esaten duzu datuak eukiko gauela, bai, badaukogu, segu belandu gauen, ez ordutegi aldaketa bat urte guztirako, baizik eta uztailean zerbitzuan aldaketa bat, ordutegiarekin hitz egin da, txostena badaukogu, obviamente, helarazi zuzkun teknikari buruak, bazeko buruak, lehen esan dut, partekatzen gauela gauza asko, modernizazioa, partekatzen dugu kokalekua nolan egon bidan eserita, hartatzeko askoz egokizau, partekatzen dugu makinak onura asko karriko dauela, ez errezegotetik badauia makina bat, aurreko legealdian jarri zala, partekatzen dugu modernizazioa, partekatzen dugu legiak markautakoa bete bidala, partekatzen dugu kokalekua, partekatzen dugu gauza asko, baina muinean aldatu dana momentu enten gauza bakarra izen da ordutegia, eta izen da murrizten, ez haunditzen, ez aldatzen, murrizten. Lehen, arratzaldeko zazpirakarte irekita zauena, orain ez dau irekita arratzaldeko zazpirakarte, ostegunetan izango da bakarra daukona arratzaldez, bakarrik. Eta beste ordutegia, larun batetan lehen behirekita zauen, eta hain mantentzen da. Orduan, datuak, bai, badauzkogu, nik eskatu nauen, datuak,
Eskatu nauen 2022 eta 2023 urteko bazeko datuak. Eskatu nauen ofizialki. Eta bi erantzun jaso dut, honen gainean. Alkateak bi erantzun ezberdin eman duzta. Batetik urtarriaren 9an, 2022 eta 2023ko bazeko datuak Munigesen daukazu eta bertan aurkitzen dira. Hori zen erantzuna. Berriz hartu nauen, lan Munigesera akzesu ezaukogun, eta gero jakinarazpen bat jaso nauen urtarriaren 23an, esaten zauela, lehenengo koan Munigesen dau, horrek esan nahi dau espedientatuta dauela Munigesen, Muniges espedienten gestoria dalako, eta berriz jasotzen dut urtarria amaieran, eta jartzen dugu ez, informazio hau ez dago espediente administratibo baten. Beraz, no te corresponde orduan, lehenengokuan espedienten gestorian dau, alkatearen erantzuna, bigarrenean ez, bietako bat ez da egia. Ez dakitzein, baina ez da egia, ez dugu jaso, informazioa, eskatutakoa. Baina badaukogu, bere garaian ustaileko datuak erabiltzen genitxun, itxeko ustailerako lanketa bat, abra ordu egin zerregin, esan duzu 1,6koa, justo, esan dukogun ustailekoa, ustailaren egun batian 1,24koa izen zan, 1,25koa beste egun baten, 1,17koa beste baten, 1,30koa beste baten, lau egunen artean behitu egun baten, 38, beste baten 40 pertsona. 26 pertsona, 58 pertsona. Guztireun da 62 pertsona diez. Lau egunetan, ustailekoa, justo konkretuan, ez daukogu datu gehiago, ez dugu jaso. Datu gehiago, bakarrik hori daukogu. Orduan, pertsona horrei, zuk esan dozun moduan, oinezkatu jaki aldatzeko euren funtzionamentua. Ez aldatu, ez da zerbitzua egokituko herritarrei ez. Herritarrak egokitzeko zerbitzura murrizten. Murrizten. Da, murrizketa bat, rekorte. Da holan. 2022 onartu gauen, aho batez pleno hontan, aho batez, eta gaur bozera maielanak itzen gauen laurok pleno hontan gazen, mozino bat eskatzen zauela bankuei, zerbitzuak handitzeko, ordutegiak handitzeko. Aho batez, esan egon, inungo diskrepantziarik. Eta gatoz ona, eta lehengo erabakia, lehengo urtian, da bazeko zerbitzua murriztia. Murrizketa, eta bai, horren kontragaz, eta hori da eskatzen gauen mozino hontan, atzera botatzia murrizketa hori, eta beste lanketa bat itxia parte hartze baten bitartez. Gero ez komentau dozu gauza asko, enbidiez telematikoki, eta ja beste... Bai, partekatzen dugu, baina daz beste gauza batzuk ezin diela. Errolda, ezin da, orduan, errolda presentzialki inbida, bazek dauko beste zentzu batzuk, adibidez, zentralita da, oin deitzen badozuen, aidosunak deitu zeikie, eta ikusiko zue, nota bat jartzen dauela bazen, audio bat esanez ordutegia zein dan, deitzeko, ez iruretatik aurrera, ezin zarela jarri departamentu batekin kontaktuan, eta arazoren babadaukotzu deitzeko udaltzaingoari. Igual oin be, errongo aldakitzen udaltzaingoa jarriko dugu, ero ez dakit. Berriz esangot, eskatzen gauena da oso simplia da, murrizketa bat atzera botatzia, zerotik hastia, parte hartze bat itxia, herritarrei hitza ematia, herritarrek erabakitzen dabiela ordutegia izen bidala arratzaldeko 3 arte, 5 arte, herritarrei hitza ematia hau erabakitzeko. Ez da beste inungo ezer, eta esplikau zeike, 30.000 datu eskertzen da, udaletxe hontan, lehengo aldiz esplikau diez datu horiek, eman dituzunak, prentsan bai, baina udaletxian ez plenuan ez komisio baten bez, eta eskatzen gauena da, haunditzia behitu, kasu bat gertatu zen, larun batian egon diez, lehenengoko larun batetan, pertsona bat lanian. Bat. Kristoneko kola, jendia sarre, bat zauen lanian. Karo, bat laguntzailea, efizientea eta harina. Eslogana horrekin atera zineten prentsara. Ez dakit, pertsona bat lanian dagoenean, eta izugarrizko kolak, eta itxitzen zozunean 40 minutu baino gehiago zure tramitiak itxeko, ze, klaro, hastian zierre zindozu arratzaldez jun, eta larun bat
esan zara, ez dakit, efizientea, harina eta laguntzaia, ez dakit ulertuko da bien herritarrek. Berriro bezaten dugu, murrizketari gabeko bat nahi dugu, murrizketari gabeko zerbitzu bat nahi dugu, eta eskatzen gauena ez da beste inungo ezer. Nik uste dut alde bozkatzeko moduko mozinua dela, baina, bueno, bakoitzak retrateuko da gero. Eskerrik asko. Kepa Urteaga. Bueno, zaldeon berriro. Datua gora, datua bera, datuak interesgarriak iruditzen zaizkizu. Bueno, nik uste dut, azkenengo 8 urtetan legea ez da kumplitu arrasateko bazen, 8 urtetan, 2015-tik aurrera. Eta ezer gutxi egin duzue hori konpontzeko. Esan duzu, aitatu dozu, orain dela horreko legealdian, bosketa batetara pasau ginean, ordutegien kontura, basek gaur egun dauko banketxeak baina askoz be ordutegi zabalago bat. Esan duzu arratzaldetan ezin dala inor joan, horregatik zapatuetan hainbat eta hainbat kola da zela, bueno, pertsona bakarra zauenarena konponduta dau. 2 pertsona da zorain zapatuetan, aurreko zapatuan joan izan bazina ikusiko zinon, ja 2 pertsona da zela lanian. Ze egoerari egokitzen ari gara. Egoerari egokitzen ari gara, basaren moldaketa honek ez dauelako ez astebete, ez hilabete, ez da urtebete emango, segurazki gehiago izango da. Ze aldaketa izango da, Garazik esan duen moduan, 3 ardatzetan oinarritutakoa, tartian aldaketa fisikoa, eta beste gauza batzuetan oinarritutakoa, berak esplikau dugu oso ondo. Esaten dozu, 3 aurrera ezin dela udaletxera deitu, departamentuekin nola jarriko zarete kontaktuan. Ze departamentuetan egiten dute lan atzaldez? Duda politxa daukot, porque zelan hartu behar daue, lanian ez baldin badaz atzaldez. Ordutegia bukatuta dutelako, esako estazo. Baina niri tokatzen zaidan arloari begiratuta, bueno, aritzek falta de demokrazia eta horrelako, ekarri ditu mai gainera, oraindik itxoitzen hau aurreko legealdixan haudana aurrera eramateko azkenengo 8 urtetan, azkenengo 2 legealdixan zenolako prozesu parte hartzaile eramandu zuen aurrera baseko moldaketak egiteko. 8 urtetan, denbora oki izan duzue. Eta alderdien arteko mai bat eratzeko, 8 urtetan, zue gobernuan zendetela, ez tozu eki denboraik. Gu hemen geunden, bai, bakan batzuk hemen geunden, eta alderdien arteko mairik ez dugu ikusi, inondik inora. Inondik inora. Eta bota dozu langileen kontuarekin, kalendarizua oraindik onartu gabe dagoela eta pasatu gabe dagoela. Begira, gu kalendarizuak langileekin negoziatu egiten ditugu. Negoziatu egiten ditugu, ez ditugu inposatzen. Orduen, kalendarizo hori proposamen bat egon zan, eta langileek bere proposamen bat, beste proposamen bat egin zuten gure proposamenaren gainean, eta orduen negoziatzen gabiltz, eta horregatik ez da ekarri. Baina bagabiltza, noski bagabiltzala. Eta beste gauza batzuetaz enteratzen zareten moduan, ez dakit nondik, zuk esaten dozulako guk ez dizuegula esplikatzen, eta etzen ekiziela ez ebez, nahi Maitanek berak batzorde batetan ni aurreratu nintzanian esateko basean moldaketak egiten pentsetan genbiltzela eta lanketa batetan genbiltzela, lehenengo momentutik esan zuetan zuek kontra zeudetela. Eta oraindik esplikatu gabe zergatik zian aldaketak, ordutegiaren aldaketa baldin bazekarren, bera kontra, EAJ ez bera, EAJ kontra zegoela. Aritzek ezun esarrez esan. Baina batzordean ni aurreratu nintzen. Nik esan nien, hombre, esan nahi duzuen aktetan dau, eta ikusiko duzue. Orduen, beste gauza bat esan gotzut, 15 kexa egon die. Zuek hemen, prentzan, eta ez dakiz zenbat lekuetan, irmoki defendatzen dozu. Jendiak ez dauko laukera joateko, basera atzaldetan bere beharra, goixetan ezin dalako joan. Bueno, 15 kexa horretatik, 8 ez dute sekula, 7 barkatu, ez dute sekula basa arratzaldez erabili. Sekula, aukera zeukatenean ere ez. Ordutegiarena, ni gauza bat esan bihotut. Zabiltzatek RKR honekin ordutegia murrizketa dela eta murrizketa dela, pertsona bat gehiago lanean jartzea murrizketa da? Edo zerbitzua erreforzatzia. Pertsona bat, eta gero beste babes bat. Osea, 6. langile bat jardun osoan, gero babes bat. 6. langile bat, orain arte 5 daude.
jardun osoan. 6 langile, baina zu badakizun batzuk ere nekadabiltza eta hori dana. 6. langile bat jardun osoan, gehi beste pertsonaren laguntza bat Edurneri. Hori murrizketa da edo errefortzua da. Langileak eurak eskatutako errefortzu mota bat zeratik, 2 langile eta 3 langile baldin badaude aldi berean bakarrik bazen, norken antzuten dau telefono. Nolako ilarak egin daitezke ez baldin badago langilerik basean? Nola errefortzatu dezakegu zerbitzu bat? Ordutegia konzentratuz. Eta ordutegi konzentratu hori ez da arrasateko olako asmakizun paradigmatiko bat. Gipuzkoan, gaur egun ordutegi honekin, zuek uste duzuena kriston murrizketa dela, Gipuzkoan ordutegi honekin, bazaren ordutegirik malguena arrasatek dauka. Gipuzkoa osoan, Donosti kontutan hartuta ere bai. Eta Donosti dauko Gipuzkoako basarik handiena. Eta gu baino askoz be ordutegi murritzagoa dauko. Donosti batek. Por cierto, uste gainera zuek agintzen dozuela Donostin ere bai. Orduen, ez dakit, modernizazio horuntz eta digitalizazio horuntz, ez dakit zenbat pausu eman zenituzten, baina oraindik taula biometrikoak ez dira erabiltzen, bazen. Zuen legealdixan bai hornitu inzian, baina ez dira erabiltzen. Eta egin ditugun moldaketa eta aurrera pausu guztiekin aurreko legealdian, 15.000 eurotako, 12.000 eurotako izun bat jaso genuen gauzak ondo ez egiteagatik. 17.000 eurotako izun bat jaso genuen gauzak gaizki egiteagatik. Hori esplikatu diozue parte hartze prozesu batetan herrixari? Esplikatu diozue alderdien mai batetan hemen gauden beste alderdiei? Ez. Sekula. Baina nagoa bete itzen zaizue, esanez gu bapatian garela hemen, ez dakit, deabrua eta bustana eta adarrekin. Bueno, jarraitu ezazue bideo horretatik. Konfrontazioaren bidea argi daukozuela bekain eta bekain artien, eta hor ez zaituzu harrapatuko. Ze argi dago, zuen ibilbidea nondik nora eraman nahi duzuen. Zenbatetan entzun dut nik aurreko legealdian esaldi hori eta zorionez, begira, bizitzaren bueltak dialata, begira, ontxetokatzen zaineri esatia nondik nora zabiltzaten. Gehiago ez dauket esateko. Hau da dauena. Gu lanean gabiltz, bazaren zerbitzu hobeago baten bila eta lortuko dugula konbentzituta gaude. Bai? Ander Garai. Bai, bueno. Jabitutagaz, legaldiaz esanetik, esan hauen bere garaigan eta errepikatzen dut oposizio itxia osatzen jatzuela pilo bat, mordo bat. Kalendarizuak negoziatu itzen dozuela, bai, horrela izen da, azkenengo 8 urtietan negoziatu inda. Bakarrik bakitu zein dan diferentzia? Urtarriaren baterako onartuta goten ziela. Negoziatuta, adostuta, aho batez, eta onartuta. Hor dau, diferentzia, gestinuan diferentzia. Zuek ez zarete heltzen urtarriaren batera, eta gazotzaian eta dion, langile batzuk 2024ko egutegia ez daukiela onartuta. Eta, bueno, oin bezatzen zuez, oin ja badaz, 2 pertsona larun batetan, ez eskago bizien lehenengo egunetik. Hor da, gestioaren bebai zuen ezaugarria, gestio txarra eta murrizketa bat bestiaren atzetik. Eta bai, eta azkenian hemen geritzen dana hori da, esan zeiken nahi dozun dana, eta klaro dala beste pertsona bat jartzia errefortzua, klaro, baina jarri bidiesena da, beste pertsona bat lehengo ordutegiarekin, ez berriarekin, ez errefortzu bat murrizketa batekin, ez errefortzu batekin. Eta guk eskatzen gauena da, murrizketarik, rekorterik ez itxia, rekorte bada, datua argisa da, 500 ordu baino gehiago murrizketa bat. Hori da datu bat. Pertsona batek dauko urtean 500 ordu gutxi hauko aukera juteko basera. Eski hori da irrefutable. Eta lehen, arratzalde kantidade bat zaukon juteko, eta oin, askoz gutxi hau. 227 arratzaldetatik pasetan da 45. Horretik ez datuak, da murrizketa bat. Orduan, errefortzua jartzia, pertsona gehiago kontratatzia, ados, baina lehen gordutegiarekin. Eskerrik asko. Zeuk, gure zuber bain, Garasi Etxeberria.
bai, igual, gestinoaren mantrakin zabitze eta komentatzea beste barik, bazen beharrak esan dugu legez 2015-etik 8 urtetan kudeatu ez dan gai bat da, eta guk kudeatzen hasi gara. Gustauko jatzuen modua, beste erabakiak edo dana dalakoa, baina kudeatzen hasi gara. Eta 8 urtetan legea ez da bete. Zeu zer gehiago? Bozkatzera pasatzen gara. Mozioaren alde? Mozioaren kontra? 11 ezezko eta 8 baiezko. Ez da onartzen. Azken puntua, alde eta eskeak. Joana, Sánchez. Bai, hola, Natzaldeon guztioi, eta eskerrik asko etortzeagarren. Bueno, ni dauko komentatzeko kulturako batzordea. Zer pasatzen da kulturako batzordearekin? Badakigu kulturako teknikarixa gaixotasunagaitxik bajan dagoela, baina prozesua luzatzen denean zer gertatzen da? Ez dago ordezkatzeko inor? Ez dut ulertzen abenduaren 12tik aurrera batzorderik egin ez izana. Abenduaren 12tik aurrera, Gabonak, Santamasak, Inauteriak, Santageda eta abarretako programazioa edukita. Ekitaldi askoren berri prentsaren bidez izaten dugu, eta beste batzuena eskatu egin behar dugu informazioa. Hau da lan egitea? Hau da gobernu talde berriaren lan egiteko modua? Ezer egin gabe jarraituko duzue? Erantzun gabe? Batzordeko politikariak ez dakil lan egiten teknikariarekin zuzeneko harremanetan ez badago? Zein erabaki hartuko ditu batzorde buruak lan egiteko eta batzordeari normaltasunez funtzionatzen usteko? Eskerrik asko. Nork nahi duzu erentzutia? Nork? Batzorde buruak, kulturako batzorde buruak. Azalduko tuzatik ez dauen batzorderik. Bueno, Natzaldeon, dakituenez, batzordeko teknikarisa bajan dau, uste dana dakituela. Badakituen moduen batzordiak teknikarisak eruten dau. Eta dakituen moduen, bere azpitik dauen teknikarisak, ez jako inoiz tokau teknikari buru lanak itxia, orduen ez dauko inoiz ez da ibili lan horretan, orduen lan hori itxeko denbora du dago. Teknikarixan bajak diela eta ez gare hor sartuko, astez fan gare itxoitzen hobetzen zan, eta beste izen holan. Orduen ikusiko ze margenetan ez dan egongo, eta margen horreitan hasiko da beste teknikari bat bere lan egiten. Bitartian, teknikari ordezko horrek bioko hau denbora bat. Eta esaten duzu bai, prentzan entreusariela, karnabalen naustot berbetan zabitzela. Batzordiak ez dien egon denbora horretan, ez dut jaso nik pentsat, inorren aldetik informazio eskaera bai bialdu zinuten kanabalena. Mine inoa, ez dago galdetu ez balorazioa Gabonetakoa, ez balorazioa Santagedakua, izen da. Nire pentsagat Gabonak, Santamasak, eta inok ez dago galdetu zen moduz handien. Orduan, horren zain basase batzorde batera, urrango batzorde bileran komentoko. Eskerrik asko. Joana Sánchez? Bai. Erantzutearren, nik uste dut, nahiz eta ez eskatu informazioa, teknikarixa ez dago, ados, dago bere behetik dagoen teknikarixa. Behakin lanian baldin bazabitz, partekatzia lanak eta ez dagoela geizki. Ez gai bili behar denbora guztia gauzak eskatzen. Nik uste dut, beti esaten duzue, eskuzabala zaretela, informazioa partekatuko duzuela, eta ez da horrela. Orduan, bebai komentatzia, baja luzatzen ari da, ados, baina beste batzordeetan berdina pasau da eta segitxuan jarri da baten bat. Eta ez dakit nik uste dut kulturako batzordian gainera gai pilo bat
lantzen dien batzorde badala, eta ez dakit hainbeste denbora itxointzia bai, ez da ondo ikusten. Bueno, erantzungo zu, Andoni. Azken gauzia, nik bukatzeko. Berriro esaten dut, batzordia ingo da, dakigunean teknikarixak ondo dagoenean, eta ezin bada lanera buelta hau, bere ordez jarrikoan teknikarixak hartuko dau bere inbiarrak. Informazioana, uste dut, nik informau notzuela urtarri hasieran, ez zala ingo batzorde bilera, komentauko zala eta bizoko nuko zala, noiz ingoan urrengo batzorde bilera, beti be, hori guro remarkau, teknikarixan osasun egoera ona bada. Orduen, ikusitza teknikarixan osasun egoera, zauritxarrez ez dela ona, lanera bultadako, bere azpitik, bere lankidiak denboratxo bat bida dagoela prestatzeko lako inbiarretarako, hori suertatzen denean, laizzer espero dugu, emongo da, batzorde egun hori. Ander Garai. Bai, ez nagoen hartu eretza honetan, baina esan komentatu duzunez, Andoni, informazioa ez gauela eskatu balorazioa gabonena, efectivamente gabizelako itxeitzen batzordeare, baina, eta gero bestakigu barizo dauen askotarako, zen ni ondion zain hau San Juanetako informazioa eskatu nauen, irailean, eta ondion zain hau, orduan, klaro, eskatzen dut informazioa, baina gero ez da iristen. Klaro, nahi gaula balorazioa, eta nahi dugu ikustia guztia, eskaera inda dau, eta ofizialki eskaera inda dau, eta ondion ez dut jaso San Juanetako informazioa, orduan, klaro, ez da ez gaula eskatzen, ez dugu jasotzen beste eskatzen, eskerrik asko. Kepa Urteaga. Esaten dozu ez jatzula ematen eskatutako informazioa. Ez da geixa, daukozu akzesua nahi duzun guztira. Eta eskatu itzen dozu, astero. Eta ez jatzu sekula, ukatu ezerrez. Esango dut, zelan aurkitzen genituen guk aurreko legealdietan gauzak eta zelan ematen zitzaigun informazioa. Dena den San Juanak, ez baldimana osoker ekainean izan ziran, eta horren arira batzorde gehiago egingo ziran irailean, eurrian eta azaroan eta abenduan bertan, ez da? Etzian egon batzordeak hilabete horietan, eta normalian, zuek esaten zinuten moduan, eta aladalako batzordeetan ematen da informazioa. Ez arduratu, batzordean emango jatzu informazioa. Beste galde eskaerarik. Aritz Murua. Bai. Yo quiero hablar sobre el tema de la temperatura de las piscinas. Nosotros desde el partido hace 15 días escribimos una nota de prensa sobre esta cuestión en la cual se nos contestó literalmente. Desde el Ayuntamiento de Arrasate queremos recordar que un Real Decreto del Gobierno español liderado por Pedro Sánchez nos obliga a mantener la temperatura de las piscinas en 26 grados, cosa que no es cierta. Si echamos mano en el Real Decreto con fecha de agosto del 22, podemos leer lo siguiente. En primer lugar, se modifican las temperaturas de calefacción y refrigeración entre 19 y 27 grados respectivamente, y no en 26, como habéis respondido en la nota de prensa que os he hecho referencia. Además de esto, se puede leer también que este Real Decreto introduce una serie de obligaciones de forma temporal hasta el 1 de noviembre del 2023. Y no hace falta que recuerde que estamos en febrero del 2024. Por lo tanto, este Real Decreto del Gobierno español, liderado por Pedro Sánchez, ya está obsoleto y caducado. Kepa Urteaga. Ez arduratu. Aztertuko dugu eta erantzungo jatzue. Gixo ez. Esan, Aritz. Guri bakarrik ez, prentsan baita. Hori ikusiko dugu. Segundutxo bat, prentzan edo prentzan ez, zu galdetu duzu hemen, eta zuri galdetuko jatzen, zuri erantzungo jatzen. Beste galdezka erarik.
Ez dago? Bueno, plenoa bukatutzat ematen dugu.